Ez utzi Kuba hiltzen. Sobinter da, badakizue nazioarteko sare sozialista berria, eta hemen dago Sobinterren jakinarazpen bat Kubaren egoerarei buruz, esna Esker Nazionalaren eskutik. Bueno, hauze da, esna Esker Nazionalaren webgunean dagoen oharra, eta hemen testua. Jakinarazpen horren testua. Goazen horra. A ber, Sobinter. Txinako, Errusiako, BRICS-eko eta munduko iritzi publikoko buruzagientzako deiadarra. Ez utzi Kuba hiltzen. Ameriketako estatu batuetako gobernua gauzatzen ari den Kubaren aurkako blokeo politiko, inhumano, kriminal eta gangsterrak aurrera darrai. Herrialdeari beharrezkoa duen petrolioa importatzea eragotziz. Ondorioa, oinarrizko azpiegituretako gabezia handiak, ospitaletako argindar mosketengandik hiltzen ari diren personak, osasun eta hezkuntza sektoretan dauden zailtasun handiak, eta Kubako ekonomiaren desegite geldiezina. Aldi berean, Amerikako estatu batuetako gobernua uhartean esku hartzeko mehatxua egiten ari da, eta guzti zentzugabe zein lotsagarriak diren justifikazioak asmatzen ari da, Kuba estatu batuak erasotzeko armak hartzen ari dela esateraino. Kuba suntzitzea, helburu duen gerra ekonomikoak, Habanan erregimen aldaketa eragin, eta Kuba Amerikako putetze eta kasino gisa erabiltzen zen garaia itzultzera du hortzi muga. Kubaren edozein kolapsok kalte ikaragarria ekarriko luke munduko gizakeria demokratiko osorentzat. Izan ere, nazioarteko zuzenbidearen suntzipena sarituko luke, eta munduan subiranotasuna berretzi nahi duen edozein gobernu mehatzatuko luke. Kanada eta Danimarka bezalako Amerikako estatu batuen ustezko aliatu diren gobernuak barne. Baina hori ez da guztia. Washingtonek argi eta garbi adierazi du Errusiako eta Txinako alertan goiztiarrerako instalazioak uhartetik kendu nahi dituela. Aipatu instalazioen desegiteak Star Wars misilen aurkako defensa programa berriarekin batera, eraso nuklear batean lehenak izateko planak errazten ditu, eta estatu batuen Errusiaren eta Txinaren arteko egonkortasun estrategiko oro suntzitzen du. Horregatik guztiagatik, BRICS-en kide diren herrialdei dei egiten diogu, batez ere Txina eta Errusiako buruzagiei, baina baita, gainerako estatu guztietako buruzagiei ere, Kubaren aurkako petrolio blokeoa hausteko ekimen praktiko bateratuak egiteko eskatuz. Ziur gaude ekimen horrek, gaur egun munduko herritarren onespena eta babesa izango lukela, estatu batuetako eta Europako iritzi publikoa barne. Ekimen humanitario hori egingo duten estatuek ospea eta itzal ona irabazi besterik ez dute egingo. Ulertzen dugu deiadar hau luzatzen diegun gobernuek ez dutela beste krisi arriskutsu bat eragin nahi estatu batuekin dituzten harremanetan. Baina Washingtonek hainbat estatu boteretsuren oposizio praktikoa aurkitzen badu, elkarlanean ezingo du egoera krisi baterantz bultzatu, batez ere Mendebaldeko Asian irekita jarraitzen duen frontea kontuan hartuta. Baina hori gertatu ezean ere, krisia onuragarriagoa da Ameriketako estatu batuak gauzatzen ari diren mundu mailako erasoaldi zapaltzailea sustatzea baino. Gizateria zenbat eta gehiago atzeratu auzi hau geldiarazteko orduan, geldiarazteko modu bakarra imperialismo gazterrari tinko aurre egitea da, orduan eta krisi aurreskutsuagoak pairatuko ditugu etorkizunean. Sobinter, nazioarteko sare sozialista, mundu osoko 70 herrialde baino gehiagoko 100 alderdi, mugimendu eta erakunde baino gehiagok osatzen dutena. Mila esker entzuteagatik.